Barakaldokoa naiz eta dauka paro obrero, horregatik euskaltegira noa ni egunero. Euskaraz bazekiten nire eizabuelak edo, baina ni rollo hontaz orain arte zero. Goizero, haekan bezero, batzuetan ero, besteetan bero, baina ez dut milagro, haundirik espero. Goizero, haekan bezero, batzuetan ero, besteetan bero, baina ez dut milagro, haundirik espero. Goizean goizazi behar dut, motivazio bila, euskara ez da ingelesa, baina ez dago ila. Egun askotan pentsatzen dut, hau dela inutila, nik ez dauka kulparik, ez bada izabila. Hau da makila, aldiz klase pila, hitzak beste mila, animo mutila, izaten dute baina ez da infazila. Hau da makila, aldiz klase pila, hitzak beste mila, animo mutila, izaten dute baina ez da infazila. Ideia hau nire buruan, ez dakit noiz hasi zen, baina batzutan naiz hemen gehiegi divertitzen. lau gauzak izen badut eta gauza batek lau izen. Kokoteraino nago klaseak aditzen, pegatak ipintzen, da dirua biltzen. Nola sartu nintzen, ez du konbenitzen, lanon bat bilatzeko ez badu zerritzen. Pegatak ipintzen,